Eta egunero legez, elkarrizketari atea irekiko diogu. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Oiana Etxebarrieta, EH Bilduko legebiltzarkidea eta idazkari feminista ere. Guardion eta ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, lehenik eta behin Pegasus espioitza auziari buruz galdetu behar dizugu. Izan ere Pedro Sánchez eta Margarita Robles ere zelatatuak izan direla adierazi dute. Zenolako ba, nola ikusten duzu, nola baloratzen duzu Moncloan ematen ari den bilakaera? Bueno, uste dut benetan larria dela, ez? Aurrean daukagun egoera hau larria izan zen dagoeneko, ez? Bai, hainbat politikari katalan, euskaldun eta gizarte mugimenduko kideek hainbat ba zelata, ez? Salatu zituztenean eta honek azkenean beste fitxa bat ekartzen dio ba, dagoeneko larria zen zerbaiti, ez? Eta erakusten diogu nolabait sistematikoa den praktika baten aurrean gaudela eta bueno, ba, badirudiela inor ez dagoela, ez? Horreta salbu. Arreta desbideratzeko maniobra bat izan daiteke dena den atzokoan Madriletik iragarritakoa? Ba, espero dut ezetz, are larriagoa izango litzatekelako hori, ez? Mai gainean egin den salaketa benetan arduratzeko modukoa da, kasu guztietan, ez? Eta guk horrela ikusi dugu hasieratik eta hau erabiltzea arreta desbideratzeko, ba, benetan larria litzateke. Ez litzatekenean desbideratu beharko, are gehiago, indartu beharko litzatekenean arreta eta batzuek hasieran ez zioten jarri nahi izan. Ikerketa batzordea eratzearen behar azpimarratu duzu behin eta berriro, diputatuen kongresuan gaur bozkatuko da horri bide eman ala ez, zer espero duzue? Ba, egoera honek duen dituen fleko ezberdinak, ez? Eta suposatzen duen ez jakintasun handiari argia jartzeko kapazitatea eskuratzeko nahia daukagu, ez? Eta espero dugu hori lortzea eta ezetz esango luketen horiek agian jakinarazi beharko lukete zergatik, ez? Eta nik uste dut egia jakiteko beldurra ere egon daitekeela horren atzetik. Ikusiko dugu zer ateratzen den azkenean, adi jarraituko dugu, baina gaiz aldatu behar dugu gaurkoan ere, eta indarkeria matxista edo homofoboaz ere hitz egin behar dugulako, azken egunotan bi eraso izan direlako gurean, ez dakit kasuen gorakadaz hitz egin daitekeen, nola ikusten duzue? Uste dut kasuen gorakadaz hitz egitea baino, kontzientziazio baten gorakadaz hitz egin behar dugula, ez? Eta bagaudela momentu batean, non eta indarkeria matxistarekin berdina gertatu izan zitzaigun, kontzientzia areagotzen doan enean, salatzeko indarra ere bai areagotzen doa, ez? Eta zuk zeuk pairatu duzun horri izena jartzeko kapazitatea lortzean dago. Karo, zorionekoa da alde batetik, ez? Kontzientzian gora egiten dugulako, baina beste alde batetik errealitatearen egoera gordina ikustarazten digu honek, ez? Eta orduan, bueno, ba uste dut bagaudela testu inguru batean, ba festa giroa berreskuratzen ari garela, pandemia osteko, ez? Ba elkartze zoriontxoiek ematen direla, baina tamalez, ez? Hainbat eta hainbat ba, salaketen berri jasotzen ari gara, homofobikoak, LGTB-fobikoak eta matxistak ere bai. Ez? Eta orduan, bueno, ba, egoera honen aurrean uste dut, bueno, garrantzitsua dela salaketa horiei ere bai dagokien kontestua ematea eta erramientak sortzea. Eta kasu honetan ere, agian azpimarratu nahiko nuke, oraindik ere eraso homofobo bezala ba, ikustarazia ez bada ere ba, Bilbon, ez, hainbat eta hainbat dagoeneko gaur 8 erailketa ba, mai gaineratu direla eta bueno, ba, jendea topatzeko beste bueno, sexu harremanetarako harremantzeko aplikazioen bidez, ez, biktimak topatu izana eta guztiak homosexualak izatearen ba, oinarri komuna daukate, ez, gaizki esanda eta uste dut egoera honetan eta festa giroan ematen ari den ba, bueno, egoera horrengatik garrantzitsua dela hainbat elkartek eta kasuan ikusgunek mai gaineratu duen babeserako, babes pertsonal eta komunitariorako neurriak ere bai mai gaineratzea eta bueno, ba zentzu honetan, ez, kontzientzia areagotzen doan heinean ere bai
elkar babesteko, autodefentsa feministarako ere bai, tresnak mahai gaineratzea ezinbestekoa dela. Eta horrelako erasoen aurrean eskatzen dena da batzuetan, ez, behin eta berriro mahai gainean jartzen dena da salatzearen behar hori, baina ikusi dugu, ez, nola erasoen aurrean edo batez ere sexu, ba, indarkeria sexuala salatzerakoan, ez, bide judizial ba luzea eta batzuetan ez eraginkorra barkatu ere gertatzen den, ez? Utzune handiak daude ere monetan. Bai, eta jendarte honen isla da, ez? Lehen hitz egiten ari ginen bezala, ez? Jendartearen isla da, ba, geroz eta kontzientzia handiagoa dugula, eta beraz, gertatzen ari zaigunari izena jartzeko kapazitatea dugula, baina aldi berean badago beste jendarte eredu bat, oraindik ere, ba, oinarri homofoboetan, matxistetan antolatuta dagoena. Eta tartean, ba, hainbat eta hainbat instituzio ditugu, eta instituzio hauek oraindik oinarri patriarkala dutela ez dugu astu behar. Eta tartean, mundu judiziala legoke oso larriak diren hainbat eta hainbat gabezia eta kasunetan berbiktimizazio estrategiaz hitz egin behar dugulako, ez? Eta hor diozun moduan egiten da alde batetik salaketarako eskaera, baina beste alde batetik salatzera ausartu diren horiek pairatu behar izan duten berbiktimizazioa mahai gaineratzea ezinbesteko da. Eta beraz, bai, salatu nahi duenak salatzeko tresna guztiak izan beharko lituzke mahai gainean, eta hor ustut ezinbestekoa dela hainbat abokatu epaile feministak mahai gaineratzen diguten aldaketa ezinbestekoa dela ere beste bide horretan. Martxoaren hasieran onartu zen Eusko Legebiltzarrean berdintasun legea, indarkeria matxistaren alorrean arreta integrala bermatuko saiela biktimei, hori se dio lege berriak, zein aldaketa ekarri beharko lituzke beraz? Ba, justuki, arreta integralaz hitz egiten ari garenean da ulertzea biktimizazio ezberdinak daudela eta beraz pertsonen arabera ere bai behar ezberdinak daudela. Horietako bat da ere salaketa egin gabe biktima izaera aitortzea ezinbesteko dela. Eta hori bada legeak dakarren aurrera pausuetako bat, ez? Egongo dira beste bide batzuk, bueno, ba, biktima izaera hori aitortzeko moduan. Orduan, hori bada lorpen bat, baina bestea da diozun arreta integrala. Hitz egiten ari gara justizia berriz errepikatzeko bermeaz, hitz egiten ari gara erreparazio integralaz, aitortzaz, eta horretarako hainbat tresna jarri behar dira mahai gainean, bat artean gizarte politikarekin eta babes, ez, sistemarekin zerikusia duen ambito oso bat babes psikologikoaz hitz egiten ari gara, akompainamendu sozial batetaz, biktimak bere ba, prozesu guztian zehar, prozesua judiziala izan ala ez, egin beharreko urratxetan lagunduko duen, ez? Prozesu babestu batetaz ari gara, bueno, bakarrik ez usteaz ari gara, ez? Eta bakarrik ez uste horretan, albon dagoena entzuteaz, bere izaera, ez, eta sujetu izaera aitortzeaz, eta berak ere bai erabakiko duen prozesu horretan neurriak jartzeaz. Era berean, azken asteotan, aurretan erabenganako indarkeriaren aurkako estrategia integrala aurkeztu du Eusko Jaurlaritzak, tabuz jositako gaia da, datuek diote, ba, eraso gehienak familia eremuan ematen direla gainera, nola baloratzen duzu Jaurlaritzaren ba, iragarpen hau? Bueno, alde batetik ezinbestekoa da hitz egitea zuk aipatu duzun hori, ez? Familiaren desakralizazio bat eman beharrean gaude eta tamalez bai indarkeria matxistak eta baita aurren kontrako sexu abusuek edo aurrei eman altzaizkien bestelako tratu txarrek erakusten dute askotan eremu violentoena etxeko eremua dela, ez? Eta garrantzitsua da hau nabarmentzea. Garrantzitsua da nabarmentzea aurren kontrako sexu abusuen gehiengoa etxe giroan, horrek ez du esan nahi justu familia nuklearraren giroan ematen denik, baina bai familia zentzu zabaleago horretan, baina etxe giroan ematen diren erasoak dira. Indarkeria matxista kasu gehienak
bikote harremanetan edo bikote hoien eskuetan ematen diren horiek dira, eta orduan nola baitez askotan nabarmendu izan dugu familia babesleku bezala. Eta askotan pertsona askorentzako familia ez da babesleku. Eta hor instituzioak egon behar du, hor politika publikoak egon behar dute, ematen ari diren babesgabetasun edo indarkeria egoera horien aurrean, hoiei aurre egiteko tresnak emanez. Eta orduan, bueno, ulertzeari utzi behar diogu etxea, babesleku bezala kasu guztietan. Azkenaldian ere ba argitara atera dira, ez? Ikastetxe erlijiosoetan ba izandako sexu abusuak ertzaintza horiek ikertzen ari da momentuz, baina beste eskandalu bat, ez? Bai, eta egia da ikusgarrien egin diren kasuak horiek izan direla, ez? Ba, hainbat biktimak elkartzeko eta hotsa altxatzeko kapazitatea izan dutelako eta tamalez, egoera hauetan eraso kolektibo batzuez hitz egiten ari gara. Hainbat eta hainbat pertsonek urteetan zehar eskola giroan pairatu izan zuten erasoez. Eta nolabait kolektibotasun horrek, ez? Badu oso parte txar bat, hau da, urte askotan zehar beste alde batera begiratzen egon direla pertsona asko eta asko hori gertatzen jarrai zedin, baina badu beste alde on bat, esan baldin bazaio da, bueno, elkartzeko eta beste biktima batzuekin, ez, antzekotasunak konpartitzen dituzten biktimekin elkartzeko eta hotsaltzatzeko kapazitatea dutela. Eta hor, besteak beste, bertzantzak hauek ikertzea ezinbestekoa dela uste dugu, eta gainera ezinbestekoa dela uste dugu, kasu hauek preskribatu badira ere. Judizialki preskribatu izateak ez duelako esan nahi, biktima izaera preskribatu denik, hori betirako izango dute pertsona hauek. Eta orduan uste dut egia, justizia, mai gaineratzeko agian justizia ez da egongo, baina egia mai gaineratzea ezinbesteko izango dela. Eta horretarako baliabide polizialak mai gainen jartzea ezinbestekoa da. Baina lehen esaten nuen bezala, ez, hau gertatzen ari den neurri berean, jakin behar dugu ere, ba, agian antolatzeko eta kolektiboki antolatzeko zailtasun gehiago dituzten bestelako abusuen biktimak daudela, familia giroko abusuen biktimak daudela, eta beraiei ere egia, aitortza eta erreparazioa emateko ardura daukagula. Esaten nuen bezala, familia giroan eman bada ere, hau gertatzen jarraitu izan bada, da instituzioek ere ez dutela jakin heltzen heldu behar zuten momentuan, edo ez dutela jakin entzun behar zuten momentuan. Eta hor, badaukagu ariketa pendiente handi bat. Ekonomia gaiei buruz ere hitz egin behar dugu, igandean izan zelako maiatzaren lehena, gainera aurten amaren egunarekin bat egin da, ez da, eta prekarietatea, eta doako lana, ez, bi zutabe horiek badirudite, ba, ezin bestekoak direla, bereiz ezinak direla, emakume langile izatetik. Bai, eta egia da, bueno, ba bi egun hauek batu izanak, ez, eragin zuen hainbat pertsonak, nolabait mai gaineratzea, amatasuna kasu askotan, ez? Nolako lana suposatu duen eta nola ezinbestekoa izan den esaten zuen bezalako doako lan hori existitzea, langileak existitu alizateko, ez? Amaia Perez Orozko kaskotan aipatzen du txanpinoi langiletik haratago, ez? Zorratzean, eskutuan lanean egon diren emakume asko eta asko daudela, bizitzak sostengatzen, familiak sostengatzen, gerora merkatuan, ez, ba, lan esku izan alizateko, eta hor uste dut, bueno, ba ezinbestekoa dela, azken urtetan ere, hainbat sindikatu egiten ari diren lana ere, zentzu horretan doala, ez, ikusezina den, baina ezinbestekoa den lana, enpleguarekin batera ere bai, ez, langile klase bilakatzen dituela emakume gehienak, guztiak ez esateagatik, eta hor, ba, besteak beste, emakume pentsiodunekin badaukagula zor handi bat, gaur egunean zaintzen ari diren emakumeekin badaukagula zor handi bat, eta estatuak eta enplegua sortzen duten horiek ere bai badaukatela zor handi bat emakumeekin. Bizitza erdigunean jartzearen beharra aldarrikatu izan da batez ere azken bi urteetan, ez, pandemia tarteko, ez dakit uste duzuen edo ikusten duzuen aldarrikapen hori lausotu egin dela, ba, aldarrikapen feministatetik at.
Bai, bueno, uste dut alde batetik mugimendu feministak izugarrizko lana egin zuela eta egin duela, gaur egun guztion ahotan dago beraiek, ez, aspaldi esaten ari ziren hori, eta greba feministek, bestelako eragileekin batera batzeak, sindikatuekin, edo mistoak diren bestelako elkarteekin, baina, ez, zaintzaren alorra ere bai ikutzen ari direnekin, horiekin guztiekin elkartu izanak, greba feministak mai gaineratu izanak, martxoaren 8an, gai hau atera izanak, eragindu beste guztion ahotan egotea, ez, eta gaur egun lema hori guztion ahotan dago. Ze gertatzen da, lema bat guztien ahotan dagoenean, oinarri bera konpartitzen ez dugunean, kritikotasun bera konpartitzen ez dugunean. Bueno, ba, lemak galdu egiten duela, bere izaera politiko eta eraldatzaile hori. Argi dago, mugimendu feministaren ahotan egoten jarraitzen duen bitartean, horrek edo hor ez duela bere izaera hori galtzen, baina bai, geroz eta instituzio gehiagotan, ez, denek hitz egiten ari gara bizitzak erdigunean jarri beharraz. Baina zer egingo dugu bizitzak erdigunean jartzeko? Mugimendu feministak eta, ez, ekonomiaren eraldaketa feminista bat planteatzen ari diren horiek bizitza erdigunean egoteak, esan nahi du kapitala erdigunean egoteari utzi behar diogula. Horretarako presgaude aldaketa horiek emateko, uste dut oraindik ezetz, nabarmentzen jarraitzen dugunean, gure politika publiko guztietan, enpresa pribatua, ez, eta enpresa pribatuaren mozkinak bizitzaren gainetik egon behar dutela. Orduan, bueno, hor lanketa handi bat dugu pendiente, eta uste dut elkarlana ere bai ezinbestekoa izango delako, eraldaketa horiek orain eman behar ditugulako, bestela, hainbat ikerlarik, eta mugimenduak berak salatu duen bezala, bizitzaren kolapsora eta zaintzaren kolapsora helduko garelako. Eta hor, eraldaketa ezinbestekoak eman behar ditugu gaurdanik. Zaintzaren sektorea beraz horren erakusle argia. Sektore feminizatua eta baita ere prekarioa, eta gainera privatizatu dena ere, ez da, publikotasunak zer ekarriko luke? Balenik eta behin lan baldintza duinak ekarri beharko lituzke, ez? Eta zure lanaren balioa, balio sozial bezala irudikatuko litzateke eta ez mozkin batzuk ateratzeko eta, ez, etekin ekonomiko batzuk ateratzeko lan gisa. Gaur egunean hori da, ez? Gaur egunean pertsona batzuen prekarietatea eta pertsona batzuen lana gutxi batzuen boltsikoak aberasteko lan bezala ikusten da. Eta publikora eramango bagenu, publikoak esan nahi du guztiok behar dugun eta ezinbestekoa den zaintza zerbitzu publiko bat dela. Osakidetza den bezala, hezkuntza den bezala, zaintza zerbitzu publiko bat da. Ezinbestekoa dugun zerbait da. Pertsona bezala gure bizitzaren momentu ezberdinetan, baina bereziki zaintza behar nabarmenak edo ez handienak dituzten horientzat. Orduan, edo aurreskolen doakotasuna eta adinekoen egoitzen publifikazioa, ez, bien publifikazioa hitz egiten dugunean da aitortza hori eta bizitza erdigunean hori instituzionalki ere bai nola egingo dugun erakusten duelako. Besteak beste sektore oso feminizatua ere bada, itsasoko emakumeena, ez? Hain zuzen ere, saregileen eskatila eta paketatzaileen lana aitortzeko mozioa onartu duzu, ez? Zertan datza? Ba, senatura eraman genuen, lehenik interpelazio bat, eta ostean mozio bat, hau batez onartu zena, Idurre Bideguren gure senatariak landu zuen gaia, eta datza hain zuzen hitz egiten ari garen horretaz, ez? Ikusezinak izan diren, baina itsasoko lanarentzako ezinbestekoak izan diren, enpaketatzaileak, neskatilak, ez? Saregile horien lana aitortzean, ez? Dituzten baldintza bereziak aitortzean, temporalitatea hitz egiten ari garelako, egun batetik besterako, ez, aldaketez hitz egiten ari garelako, eta beraiek gabe, ez, beraiek sektore horren beste kate begi bat izan dira. Feminizatuta egon diren ez orain arte, ez, bazirudien
zaintza lanak bezala, ez? Nik askotan beraiek itsasoko zaintzaile bezala ikusi ditut, ez? Lanbide horren zaintzaile bezala ikusi ditut, ezinezkoa litzateke lana zulatutako sare batzuekin. Ezinezkoa litzateke lana, ez? Guztia behin itsasotik jaso eta merkatura jartzeko esku horien lanik gabe, ez? Eta hori aitortzean, beraietaz hitz egitean eta beraien lanbidea ezinbesteko dela eta baldintzak duintzean zetzan mozi horrek eta onartua izan zen eta bueno, guretzako bereziki pozgarria izan zen, askotan ahaztutako sektore hauek mahai gaineratzea eta duten balioa politikoki aitortzea ezinbestekoa delako. Izan ere hartzen baldin baditugu lan prekarioaren eta langabeziaren datuak ere agerikoa ikusiko dugu genero arrakala. Hain zuzen ere bizitzaren garestitze orokor bat ematen ari den honetan, horren ondorioak edota pobretzia beraz emakume aurpegia duela esan daiteke. Bai, emakume aurpegia eta gero ikuspuntu, ez, intersekzional bat jarriko bagenio, arrazializatutako, migratutako pertsona baten aurpegia jarriko genioke, desgaitasunen bat duen aurpegia jarriko genioke, zein zuzen zapalduenak diren kolektibo hiek dira bizitzaren garestitzaren aurrean lehen ikutuak izango direnak, ez? Prekarietatearen aurpegi badirelako eta gero gainera, ez, beraiek sostengatzen dituzten lan eremu horiek ere prekarionak direlako, gutxien baloratuenak direlako, ez? Eta pobreziaren inguruan nabarmentzekoa da hori eta nabarmentzekoa da ere pobreziaren ikuspuntuare bestelako terminoetan kokatu behar dugula. Badagoela bat ekonomikoa dena, ez, monetarioa dena, eta beharrezkoak dituzun oinarrizko elikagaiak eta beharrak asetzeko ezinbestekoa da, ez, alorrau, tamalez, oraindik ere, ez, horrekin ere negozio egiten delako, baina badago beste parte bat ere bai, bizitza politikoa hitz egiten duena, hitz egiten duena zelako zaintza jasotzen duzun, nola zauden babestua, ez, horrek guztiak ere eragiten duelako zure bizitza pobretzea edo ez, eta hor, hauek ere badira, kolektibo hauek ere badira, ez, baztertuenak, eta uste dut ezinbestekoa dela garapenaren indize horiek ere ikuspuntu feminista batetik begiratzea, badaude hainbat ikerlari horretan aritu izan direnak, ez, eta pobreziare ikuspuntu ekonomikotik haratago, hori garrantzitsua da noski, baina hortik haratago ere begiratzera eraman bar gaituztenak, eta hor, oraindik ere zapalduago, eta oraindik ere baztertuago dauden kolektiboak dira horiek, ez? Orduan, egoera honetan, ez? Eta krisi egoera hauetan, beti ere ezinbesteko izango da ikuspuntu hori izatea, planteatzen ditugun politikek, oraingoa iraunarazteko edo egoera eraldatzeko izango diren alde batera edo bestera eramango gaituelako. Eta beraztasuna bermatzeko beraz, beraztasunaren banak eta hori bermatzeko fiskalitate eredua aldatzea eskatu duzu, fiskalitate bidezkoago bat eskatu duzu. Gehien dutenak gehien ordaintzea, ez? Uste dut lema oso argia dela eta horrela beharko lukela guztien buruetan, baina ez da horrela, ez? Fortuna handiek, gehiena berasten direnek, jarraitzen dute gainera gure gainean negozioa egiten, eta proportzionalki begiratuko bagenu ez dauka inolako zerikusirik gutxien dutenek zenbat ordaintzen duten, eta gehien dutenek zenbait ordaintzen duten, ez? Orduan hor, ezinbestekoa da eraldaketa bat egitea, ezinbestekoa da ere bai ulertzea norberak, ez, kapitalari eta jendarte honi bizirauteko nolako ekarpen egiten dion begiratzea, ez? Ekarpen monetarioa bakarri begiratu izan dugulako, eta nolako ekarpen egin diote momentu honetan miseriazko pentsioak dituzten emakume horiek, ez? Beraiek gabe ezinezkoa litzateke egun daukagun langile generazio bat izatea, ezinezkoa izango litzateke beraien senarrek lan egin alizatea, eta hori ez da baloratua ere, ez? Orduan, nahita ezkoa da, eta egoera
honek hori eskatzen du, fiskalitate progresibo bat martxan jartzea eta eraldaketak martxan jartzea. Gobernantza feministaren bidean, Euskal Herria Bilduk dituen erronketako bat hori xe da, urrats hori fiskalitateari dagokionean, baina zein beste urrats dituzue jomugan? Bat alitzateke boterearen nolako banaketa egiten dugun, ez? Uste dut, martxan jartzen dituzen politikez haratago, politika hauek garatzeko moduak, ez? Hauek zeintzuk izan behar duten erabakitzeko moduak, eta hauen garapena zen horabideetan joan behar den erabakitzeko moduak ere asko egiten duela. Eta parte hartzea izugarri hitz egiten dugun momentu hauetan, parte hartzea jendeari denbora galduaraztea den, edo parte hartzea benetan, ez? Politika eraldatzaileak martxan jartzeko kapazitatea ematean datzan izan beharko luke, ez? Eta uste dut hor EH Bilduko hainbat eta hainbat udalek eta bueno, bere garaian ere bai Gipuzkoako Foru Aldundian ginenean parte hartzerako eta erabakitzeko foroak sortu genituen, ez? Eta gobernantza eredua eta municipalismoa, ez, udal lanketa askotan herritarrengandik gertu egiteaz gain herritarrekin batera egitean datza eta agian eman lezake hau zer du feministatik, asko. Instituzioak pertsona gutxi batzuk, aukeratutako batzuk eta gainera oso konkretuak egitetik haratago ulertzen dugulako askok zerresan asko daukagula gure herrian gertatzen denaz, elkarlanean sinisten dugu, ez? Eta feminismoak hori dauka gogoan dut bere garaian, ez? Josemi Zumalabekoek ere martxan jarri zuten prozesu batean hitz egiten zutela, ez? Borobilean batera barrezka, ez? Egiteko moduak ere mai gaineratu behar ditugula eta uste dut hortan ere daukagula zerresana eta egiten ari garenak ere erakusten duela egiteko beste modu batzuk ere badaudela. Oian Etxebarria eta EH Bilduko legebiltzarkidea eta idazkari feminista, eskerrik asko gaurkoan 11 telebistara gerturatzeagatik. Mil esker zuei.